dakizue, beldurtuta nago guztiz. Zuek badakizue nor den Azaskalo? Oi! Azaskalak mozten ez dituen monstro beldurgarria. Azaskaloren historioa entzun nahi? Ba prest, Azaskalo antera doa! Bazen behin, herriko beste aldean zegoen errekatxoa pasatuta mendiaren atzean zegoen etxe txiki baten barruan Azaskalo bizi zen. Eta nor den Azaskalo? Atzaskalak mozten ez dituen astia. Asti normala, gauza normalekin sukaldatzen dituena. Igelen hankekin, armiar arrautzekin, aizue, hori, astiak erabiltzen dituzten gauza arruntak egiten dituen, baina Azaskalo ezen asti arrunta. Izan ere, umeak jatea zuen gustoko. Umeak edo zein, txikiak zein handiak, lodiak zein argalak, rubioak, ilegorriak, denak, ñam! Jan egiten zituen. Eta zuenean, sarritan, etxetik irten egiten zuen, menditik gora egiten zuen, menditik bera egiten zuen, salto bategaz erreka pasatzen zuen, gero basoa gurutzatzen zuen, eta ostean herria. Eta han herrian bilatzen zuen neska zein mutiko bat jateko. Gau horretan ere, ilargia bete-betea zegoen, txuria, eta bere etxetik irten zen, menditik gora, menditik bera, salto bat eginez gurtzatut zuen erreka, ostean basoa, gero herria, eta heldu zen Zurineren etxera, eta han leihoan jarrita ikusi zuen Zurine. Gaur hori neskatza jango dut, noizo goizoa. Aizue, Zurine ilargiari begira zegoen, ohera sartu baino lehen, eta orduan argia amatatu zuen. Azaskalok zuaitzetik gora egin zuen, bere azaskalekin, eta han adarren artean ikusi zuenean Zurine lokartuta zegoela, bere atzikiko azaskalarekin palanka egin, tak! Eta leihoa zabaldu zuen. Isiltasun osoz sartu zen bere gelara. Tipi, tapa. Zurineren ohearen ondoan jarri, eta bere atzamarra atera egin zuen. Olako azaskala zeukan luzea, eta holan egin behar zion Zurineri lepoa mozteko. Baina gerturatu zenean, bapatean, prrrot! Bere ipurditik puskerrak ihes egin zuen. Orduan Zurine esnatu egin zen.
Eta zu? Nor zara zu? Ah, ni asaskalo naiz eta jan egingo zaitut. Zu, asaskalo. Zu ez zara asaskalo, zu azpimando zara. Ni? Azpimando? Zergaitik esaten didazu azpimando naizela? Oh, ikusi duzu zure sudurra, lazer. Begira ze sudurra. Nire sudurra? Zer gertatzen zaio nire sudurrari ba? Zure sudurra berenjena baten modukoa da, berenjena bat daukazu. Berenjena? Ba hori, berenjena, azpimandorena. Baina, ni ez naiz azpimando, ni asaskalo naiz. Ez. Begiratu zure begiak. Nire begiak? Nire begiak? Zer gertatzen zaie nire begiei? Zure begiak gorriak eta kanporatuta dituzu azpimandorenak. Baina nire begiak ez dira azpimandorenak. Ni asaskalo naiz. Ez. Begira zure hortzak. Nire hortzak? Zer gertatzen zaie nire hortzei? Ba, zure hortzak gutxi eta ustelak dituzu. Ba hori, azpimando. Baina ni ez naiz azpimando, ni asaskalo naiz. Ez. Begira bestela zure hileak. Nire hileak? Zer gertatzen zaio nire melenari? Melena diozu. Ai. Lau hile baino ez dituzu. Mesedez, ba hori, azpimandorena. Nire hileak bagian bai, azpimando naiz. Eta asaskalo korrika irten zen. Aizue, herri guztia zeharkatu zuen. Herriaren ostean, basoa. Basoaren ostean, erreka. Erreka, menditik gora egin zuen, menditik bera, eta bere etxera heldu zen. Bere etxeko gela batera joan zen, eta han, kutxa sar batean, bilatu zuen, eta atera zuen ispilu bat. Eta bere aurpegia ispiluan begiratuta, bagian bai. Agian nire begiak gorriak eta kanpora, nire hortzak ustelak, nire sudurra berenjena baten modukoa eta nire hileak lau ditut. Aiene, ba, agian erratu egin naiz, ni ez naiz asaskalo, ni azpimando naiz. Eta horren ostean, posposik jaso zuen neska bere etxean, eta neskak azazkalak moztu zizkion. Eta zuk ezaztu noizean behin ispiluaren aurrean ikusi behar dugula gure burua. Eta ezaztu inoiz, nor zaren? Beldurtu zarete? Ai, zeitxuzia, azazkalo! Bai, alabarre egin duzue. Bueno, zurine bezainaz ausartak zarete? Ziur nago baietz. Aizue, ba, ona hemen, bazen behingo gaurko saioa. Eta ipuina gustatu zaizu, ezta? Ba ezaztu, larun batero 12 Oizmendi telebistan. Eta nahi duzuenean gure web horrian. Eta nola ez, ipuina nahi baduzue eta ez badago, idatzi eta guk egingo dugu. Prest zaude zure ipuina entzuteko? Ba, deseatzen gaude zuek ipuina eskatzeko. Hala, ondo izan, agur!
Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.